azaldi guzu pixka bat, gaurkoan, ona gerturatzen denak, gure esku dago ekitaldi honetara gerturatzen denak, zer ikusela izango du? Ekitaldi honetara etortzen denak, lehenik eta behin aurkezpen bat ikusiko du, gure esku dago zer den, eta Tolosalde mailan zer egiten ari garen ikusiko du, eta baita ere horren helburua zein izango den. Denok dakigun bezala, ekainaren 8an gizakate bat ospatuko da, eta gaurko ekitaldi hau ere horren prestakuntza bat izango da. Hortaz aparte zer aurkituko du jendeak? Aurkituko du jendearen aldetiko partaidetza izugarria. Egia esan hainbat talderi laguntza eskatu diogu eta denek uko egin gabe bertan parte hartzeko gogo hori erakutsi dute, eta esan dezagun ere batzuk kanpon gelditu direla etzekolako aukerik dena egiteko. Hala ere, ekitaldi oso xumea da, eta ekitaldi xume hortan aurkituko ditugu dantzariak, kasu honetan alur dantza talde hariko da, trikitilariak ere hariko dira lehenago kalea alaitzen, txalapartari batzuk ere, atzerritarrak ere etorriko zaizkigu bereien atxikimendu ematen, tolosarra hainbat jendere bai, antzeslantxo bat izango da, denetarik dago pixka bat eta dena esaten dizute, helburua da ekainaren 8an burutuko den gizakate hori begira, ze pauso eman beharko ditugun. Gizakate hori aipatu duzula, gaurkoan hemen izena emateko aukera izango da Leidorren, baina gerturatzen duenak edo beste bideri badu izena emateko? Bai, Leidorren aukera izango da lehen aldiz esan dezagun inprimaki bat betetzeko. Inprimaki hori betetze hori presentziala izango da. Hemendik aurrera ere antolatzeko gaude, baina dudik gabe aukerak izango dira inprimaki hori betetzeko bat baino gehiago. Orain bururatzen zait behintzat, martxoaren bukaeran egingo den gure esku dagoren aste kultural horretan Tolosaldeari dagokionez, bertan izango da aukera ere betetzeko. Seguruenik ere hainbat larun batetan ere aterako gara kalera hori betetzeko asmotan dabilenari aukera emateko, eta gero dudarik gabe, eta orain ere ja martxan dago online moduan ere eman daiteke izena, internet bidez alegia. Hori edonoiz eta norberak nahi duenen